hasten gara. Jaun-andreok, arratsaldeon. Gaurko ekintzak, aurkezpen honek, garrantzia berezia du niretzat. Lehena, bi arrazoi gaiti. Lehena, aurkezten dudan emakumearen balioagatik. Naroa Ana Bitarte González, Tolosan jaioa da. Patuak horrela aginduta zeukan betidanik, jakinik ama tolosarra dela. Naiz eta aita pasaitarra izan, ez dakit berari gehiago gustatuko telitzaioken trintxerpetarra dela esatea, euskaldunok ondo ezagutzen dugu esaera sarrak diona, emaztea nongo, senarra hango. Beraz, Naroa Tolosan jaio behar zen. Etxean ikasi zituen ikasi beharrekoak. Nor zen eta zer zen, nor garagu eta zer garagu. Tolosako ikastolan lehen ikasgaiak, gero Donostira bizitzera joan eta Santo Tomas Lizeoan jarraitu zituenak. Donostian dagoen kimika fakultatean lortu zuen lizentziatura deritzon hori eta hortik Bilbora joan zen ikerketa lanak egitera. Urte guzti horren ondorioa da bere tesia, euskaraz idatzia, zeinekin lortu zuen doktore titulua biokimikan. Tesiari buruz ezin dizuet argitasun handirik eman nire ezjakintasuna gai horretaz handia delako. Baina bere tesiaren izenburua irakurriko dizuet, zertaz den jakin dezazuen behintzat. Horrela dio. Alzheimer gaixotasunarekin erlazionatutako proteinen ultraegitura mailako kokapena baldintza fisiologikoetan. APP eta PS bat arratoi helduen hipokampoko neuronetan. Beraz, ez da harritzekoa nire harrotasuna Naroa bezalako pertsona bat aurkezteagatik. Bere merituak, horrelakoetan gertatzen den bezala, herrikide guztiak gurea balira bezala sentitzen ditugulako, eta aurkezleak beste apaino pizkatxo bat gehiago, behar bada. Ikaskuntza eta irakaskuntza maila eta arlo askotik, denetatik, esango nuke igaro da Naroa, eta ondoren ederki ezagutzen du euskal hizkuntza sistema deitzen dugunaren gauza onak eta txarrak, bere abantailak eta gabeziak. Gainera, orain antropologia ikasketak egiten ari da eta zientzia eta letra arloen antzekotasunak eta berezitasunak ezagutu eta bereganatzen ditu. Beraz, gaia tratatzeko aproposa den pertsona baten aurrean gaude. Arro eta pozik egoteko bigarren arrazoia beste hau da. Nire bizitzaren azken txampan, esan dezaket nire bizitzako helburu nagusia izan dela Euskal Herriaren askatasuna, independentzia, euskal estatus sendo bat, munduan errekonozitua lortzea. Ez dut suerte handirik izan, baina ez naiz frakasatuta edo galtzaile sentitzen. Behar bada beste batzuk sentitu beharko lirateke. Borroka horrek eman dio zentzua nire bizitzari. Azken urteotan Horreaga deitzen den taldeko lagunekin konpartitu ditut asmo horiek. Badakit zuen asmoak ere badirela. Gaur esan dezaket Naroa bezalako kimu berriak ezagutzea, nireak izan ditudan eta oraintxe bertan ditudan helburu berberarekin poz handia ematen didala. Seguru nago, gure generazioak lortu ez duena, beraiek lortuko dutela. Euskal Herria biziritago eta bizirik jarraituko du. Naroa eta beraien antzeko gazte askoren baitan ikusten dut nik
askatasunerako bidea erakutzeko digun argia, eta bide hori ibiltzeko behar izango dugun indarra eta kemena. Horregaitik, nago pozik, eta gehiago barik, naroari ematen diot hitza. Eskerrik asko, arratsalde on denoi, eta eskerrik asko etortzeagatik, eta eskerrik asko, Joseba, holako aurkezpenagatik. Hasi aurretik erantzun txiki bat emateagatik edo esan nahiko nuke herri menperatu batean kontraesanean bizitzea behartua gaudela, eta kontraesan hoien barruan erotuta eta hor gabiltzanean eta eskertzekoa dela badala jendea txingurri lan egiten nahi dana argi pixkate eman nahian, ez? Tanetzako Joseba hoitako bada eta eskerrak olako jendea existitzean, eta beak esan duen bezala poliki-poliki lortze deun herri honen helburua. Hitzaldiakin hasteko izenburuak esate duen bezala pixkate gaurko helburua izango litzake zuekin konpartitzea publiko-pribatu kontzeptu hauek eta Euskal Herrian nola erabiltze ditugun. Hausnarketa txiki bat botako dizuet eta gero zuen ekarpenak jasotzea eta izango litzake helburua. Eta naiz eta gaurko hitzaldia hezkuntza sistemari aplikatua izan, egia da ere hitz hauek eta hauei eite diogun erabilera beste arlo batzutara zabaldu daitekela. Eta orduan pixkate hausnarketa hezkuntza sistemari lotua joango da, baina egia da ere gai zabalago bati edatu dezakegula pixkate modu zabalagora, gai zabalagora. Aratago dijoala hezkuntza sistematik, aratago. Hitzaldia emango dut urratsez urrats, lantxo hau prestatu dut urratsez urrats, ez dut abia puntutzat hartuko hemen gauden guztiok ja badakigula zuzenean hezkuntza sistemaz eta hitz egiten dugunean zertaz hitz egiten nahi gean, ze iruditzen zait batzutan gure artean ditugun ezin ulertuak edo izate dutela jatorria injustu hitzekin ere esan nahi desberdinak erabiltzen ditugulako, eta ez orduan importantea iruditzen zait bakoitzak gauzetaz hitz egiten dugunean, baina gure herriko kasuan bereziki definitzea pixkaz beha zertaz aidan hitz egiten gauzak esate ditunean. Ez horregatik urratsez urrats ingo dut pixkatxo bat azaldu hezkuntza sistema bat zer dan, estatu batekin daukan lotura horrek, eta ondoren aztertuko ditut pixkatxo bat labur gu menperatuta gauzkaten bi estatuen hezkuntza sistemak, Frantziar eta Espainolen hezkuntza sistemak, eta gero gure herritik Indian saiakerak gure hezkuntza sistema propioa martxan jarri alizateko edo ikastolen mugimenduari buruz zengoet gehien bat. Eta hortik pasako gineke publiko, pribatu eta kontzeptu horiek nola erabiltze ditugun aztertzea. Zergatik iruditzaidan garrantzitsua hitz hauek, publiko, pribatu eta bestelako hitzak definitzen jutea edo nola erabiltze ditugun aztertzea, hemen jarri dizkizuet hitz batzuk, eta uste detelako diala hitz batzuk guztiok ikusi bezain pronto konturatu gaitezkela nola hitzen esan nahia erabiltze ditunaren araberakoa dela, ez? Hitz hauek hain justu erdi-erdin jarri dizuet bakea, eta horre Benito Lertxundik beste duen kanta baten zati bat horren inguruan, pixkate dialako hitzak begibistakoa diana badakigu bakea, Euskaldun batek esan da bakea edo Espainol edo Frantziar batek esate duen bakea, ez dela gauza bera eta hitz berdina erabili dezake, ez? Eta gauza bera demokrazia eta indarkeria eta jarri dizkizuet horritz horiek. Pixkat esateko azkenean hitzek badutela nola erabiltze dian hitzak badaukatela bere garrantzia zen hizkuntza dakigun bezala pentsamentuan oinarria hizkuntza da. Eta azkenean pentsamentu horrek ekintzetara eramate gaitu. Beraz, hizkuntza nola erabili, halako pentsamentua eta halako ekintzak, ez? Orduan, txepetxek esatezun, herri bat zapaltze dutenean asimilatzeko tresna garrantzitsu badala hizkuntza kentzea, ez?
hizkuntza ordezkatzea, guk ezagutze dugu egoera hoi, ez? Badakigu nola saiatze dian gure hizkuntza kentzen, eta hizkuntza kentzeaz gain gure hizkuntza propioan ere hitzak edo hizkera ere kendu nahi izate digute, ez? Behaien erara hitz egitea eraman nahi gaituzte, eta azken finean horrek esan nahi du haien erara pentsatzea eta haien erara ekitea, ez? Horregatik, garrantzitsua iruditzen zait pixkat aztertzea nola ibiltze ditugun hitzak. Oain, esan bezala, hasiko naiz pixkat hezkuntza sistemak eta estatuak, ze azken finean hezkuntza sistema bat zer dan azaltzeko nahi eta nahi ez estatuaz hitz egin behar da, zen hezkuntza sistema guztiak estatu bati dagozkio, ez? Estatu batenak dira. Beraz, hezkuntza sistema hitz egite deunean, pentsatzen hasi behar deuna da ze estatutaz hitz egiten nahian, ez? Eta zertarako behar du estatu batek hezkuntza sistema bat, edo zertarako erabiltzen dute tresna hoi? Estatuak hortako pixkat aipatuko dut, eta Josebak indako lan batetik hartua da, baina estatua zer dan esateko modu laburrean, estatu bat azkenen izango litzake herri batek bere gobernua edo bere indar politikoa erakundetze dunean, hau da, gobernu bat osatze dunean, ja estatu bat izango litzake hoi, ez? Herri bat bere gobernuarekin. Kontua da, estatu horien ezaugarri garrantzitsuenen artean edo daudela bat bere helburuak edo lortzeko erabiltzen duen tresna indarkeria dela, estatu guztiek daukaten ezaugarri bat da hoi, eta beste ezaugarri bat da haiek ekintza horiek gauzatu ahal izateko behar dutela haien lurralde kontsideratzen duten horren azpiko jendearen legitimidadea. Orduan, zenbat eta legitimidadea handigoa lortu herritarrena, orduan da erresago gauzatu ditzake bere ekintzak, ez? Indarkerian oinarritutako ekintza horiek. Gainea, legitimazioa handia lortu ezkero, bere potentzia handitu ite da estatu horren potentzia. Baina aldi berean, bere izaera, indarkerian oinarritutako izaera violento hori ez, izkutatu ite da, ez? Josebak bere baitarea aipatze du, badirudila estatuen bere izaera bortitzoi izkutatzeko ahalmena edo dala bere potentziarekiko zuzenki proporzionala, ez? Zenbat eta indartsukoa izan, hau da legitimidade gehiago izan herriarena, orduan da gehiago izkutatze du bere izaera violentoa, ez? Orduan da itxura baketsugoa emate du, ez? Orduan, hau zertako azaltze dut, azkenean hezkuntza sistemak estatuarentzat dialako tresna oinarrizkoa herritarren legitimazioi lortzeko. Hortarako erabiltzen dituzte, eta hortarako sortu zian, eta hortarako erabiltzen dituzte estatu guztiek, ez? Ze gaurko estatuak, estatu nazioak dira, dakigunez, eta orduan nazio horren maskara edo erabiltzen dute pixkat estatuek beren legitimazioi lortzeko, jendea identifikatua sentitzeko, eta estatu horrek bere ekintzak inalizateko, ez? Orduan, nazio horren identifikazioa edo nazioi nola teoria asko daude, nazioen inguruan nola eraikitze dian, nola mantentze dian eta bar, baino funtsa da azkenean behar dula, gaur egungo estatuek behar dutela nazioa eta hola herriaren legitimazioa lortu, ez? Eta nazioi eraikitzeko edo mantentzeko tresna fundamentala beste da hezkuntza sistema, ez? Orduan pixkat hortara nahi nun iritsi, ez? Hezkuntza sistema bat hitz egite deunean, aigeala hitz egiten estatu batetaz beti, eta estatu horren tresna bat da bere hiritarrak sortzeko, bere nazioarekin identifikazioa lortu duten hiritarrak sortzeko. Orduan, hor jarri dizueten eskema hortan, hori izango litzake, ez? Estatuak hezkuntza sistema erabiltze du, nazioa eraiki edo indartzeko, eta nazio horren herritarroiek estatua legitimatuko dute, eta hola, ez? Orduan, hezkuntza sistema bat hori izango litzake. Eta autore askok aztertu dute hau, eta aipamena ingo diot baita ere gaurko aurkezpenean zehar, Iñaki Zabaleta Imazen lanari, bai bere liburu horri aipatzen denen nazioa eta hezkuntza sistema espainiarraren sorrera, eta baita bere doktore tesiari ere,
hor aztertze baitu hezkuntza sistema eta nazioaren arteko lotura, eta hor autore asko egite dio zita, eta beste hemen nazioak eta nazionalismoa asko ikertu ditun Hobsbawm honek, hezkuntza sistemataz esate dudala apropos eta jakinaren gainean martxan jartzen den ingenieritza ideologiko bat. Hoi izango litzake hezkuntza sistema bat, ez? Eta helburua du estatuarekiko abertzaletasuna. Gure kasuan ze pasatze da orduan, gaude gure herrian dakigun bezala gure estatua okupatuta daukagu, ez daukagu estatu bat martxan, eta orduan gure nazio indartzeko eta bizi irauteko behar duen tresna falta zaigu, ez, legitimazio, falta zaigu estatu hoi, eta ez daukagu beraz hezkuntza sistema nazionalik, ez, esan deten bezala hezkuntza sistemak estatu bati dagozkio, orduan guk momentu honetan ez daukagu estaturik martxan, ez daukagu hezkuntza sistema nazional bat. Ez daukagun bezala, horre Iñaki Zabaletak esate duen bezala, ez armada, ez zerga sistemarik, ez ezer. Orduan, gure nazioa sendotzeko eta indartzeko legitimazio tresna hori falta zaigu alde batetik, baina gainea, aigea pairatzen gainean dauzkagun bi estatuen hezkuntza sistemak. Eta hezkuntza sistema horiek daude diseinatua haien hiritar abertzaleak, beraien aberriarekiko abertzalea dian hiritarrak sortzeko. Orduan, utxunen nabarmena daukagu estaturik martxan jartze ez den bitartean. Oain, labur, pasadatxo bat ingo dute esan bezala, zapaltze gaituzten Frantzia eta Espainiako hezkuntza sistema nazionalak noiz eta nola jundian eratzen ikusteko, eta ondoren ja ikastoletaz itzengo dut pixkat. Frantziako hezkuntza sistema nazionala, estatu nazioak, gaur egungo estatu nazioak eraikitzen jute dian enean, jute dia sortzen beraien hezkuntza sistema nazionalak, ez? Orduan, Frantziako hezkuntza sistema nazionalaren astapenak Frantziari iraultzan kokatze dira, hor printzipio batzu diseinatzen haste dira beraien hezkuntza sistema diseinatzeko, eta ja urrungo mendean, 19. mendean, pixkat bi epealditan banatuta, lehenengo 50 urtetan gutxi gora bera, joango dira Frantziari iraultzako garaian diseinatutako printzipio horiek martxan jartzen, eta bigarren 50. Osea, 1950etik aurrera, joango dira ja finkatzen, ezta? Nola ite dute hori, modu askoren bidez, lege ezberdinen bidez eta barrez. Baina labur esateko azkenen zer da hezkuntza sistema hori eratzen jutea, beraien estatu nazioa eraikitzen dihoazen enean, estatuaren eskutan heziketa jartzen dihoazte, uniformizazio bat bilatze dute, hizkuntza politika bat eramanaz ondo ezagutze deuna, frantsesa hezkuntza nagusia eta bakarra, iaia, ez, beraien hezkuntza sisteman. Makineria konplexu bat eratze dute irakasleak adibidez, irakasle eskolak eta kurrikuluma diseinatze dute, testu liburuak baitare hortara bideratuak, eta hau dana pixkat, esan bezala, Frantziari iraultzatik hasita, oain arte, eta hortan dihar dute estatu guztiek, ez? Gauza bera gertatze da Espainiako hezkuntza sistema nazionalarekin. Haiek pixkat Frantziakoa eredu bezala hartuta, pixkatxo berandugo, baina antzeko epeetan jongo dia haiena eraikitzen, ez? Lehenengo Kadizeko konstituzioan kokatuko liake pixkate printzipio horiek, diseinua edo esango genukena, eta gero ja 1857tik aurrera, Moiano legea izeneko lege hortatik aurrera pixkat hasi daiteke hitz egiten Espainiako hezkuntza sistema nazionalaz. Haieke bai, frantsesaren antzera, gaur egungo estatu nazioek duten ezaugarritako bat da, azken hiritarraren garaino iritsi nahi dutela, txoko guztietaraino sartu nahi dutela, orduan lurralde osoan barraiatutako eskolak jartze dituzte, hauek ere hizkuntzarekin badakigu, uniformizazioa, oposak eta sistemak, irakasleak haiek kontrolpean izateko, haiek nahi dituzten irakasleak formatzeko, ikuskaritza tresnak ere gauza garrantzitsua hau dana betetze dela ziurtatzeko, eta doktrina politikoa, oraindik ere martxan daukatena. Orduan, azkenean, hau dana komentatze dut, pixkatxo bat kokatzeko ere hezkuntza sistemak, eta hemen ditugun eskolak eta
ez diala gauza inusente bat edo eskola bat, baizik eta dala sistema baten barruan, ondo egituratutako sistema baten barruan, beste autore horrek Jousanek esate duen bezala apropos eta jakinan gainean diseinatutako sistemak diala, ez? Enaiz igual hasiko autore pila bat aipatzen, baina bate esateagatik Espainiako kasuan adibidez hezkuntza sistema nazionaloi eraikitzen juntzian, parte hartzen juntzianen artean eta garbi zeukaten diseinu zertzan hoi, ez? Eta adibidez 1895ean Gilde Zarateren hitzak dira irakaskuntzaren gaia dela botere kontu bat eta irakastedunak dominatu ite dulako. Esate du berak, ez? Esate du esan dezagun behingoz, ez? Irakaskuntza botere kontua da. Irakastedunak dominatu ite du irakaskuntzaren bidez pertsonak formatze dialako formatzaileak nahi dituen modura, ez? Orduan, eta beste autore batzuk konparatu izan dute irakasle eta militarrak, ez? Armada sistema eta hezkuntza sistema, irakasleak eta militarrak diala estatuen euskarririk garrantzitsuenetakoak, ez? Garrantzitsuenak. Pixkat hau testu, nahi nun jarri pixkat testu ingurua, ikusteko horren aurrean euskaldunak zein dugu, ez? Esan bezala, estatu nazio horiek eraikitzen dijoaz jundian moduan eraiki dituzte haien hezkuntza sistemak, eta hor euskaldunak zein dugu, ez? Hasieratik haiek sortzen haste dianetik, era batera edo bestera hemen beti egon da resistentzi bat, haien hezkuntza sistemari, era batera edo bestera adierazita saiatu izan da beti hemen jendea horri aurre egiten, ez? Eta pixkat guk gure seme-alaben hezkuntza edo pixkat gure erara antolatzen, ez? Naiz eta betidanik emandan, bai foruen garaian baitare euskal nazionalismoaren hastapenetan, esan nahi dut Sabino Aranaren garaietan eta beti egon dira gai hauek aurretatzea, baina nik itzengo dut pixkat ikastola mugimenduaren historiaz, gauzatxo batzuk adipatzeagatik, hau izan dalako igual hezkuntza arloan Euskal Herrian eukidegun fenomeno kolektiborik garrantzitsuena, eta pixkat baitare bere ibilbidea ikusteak erakuste dulako, isladatze dulako pixkat gero aipatu nahi ditudan gauza horiek, ez? Publiko-pribatu eta kontzeptu hauek nola erabili ditugun. Orduan, ikastolen historia 19. mende amaieran, 20. mende amaieran hasiko litzake gutxi gora bera, baina indar, oain ezautze duen ikastolen mugimendu hoi edo gutxi gora bera indartxu edo 60. hamarkadatik aurrera hasi izan ja modu oso indartsuan funtzionatzen, ez? Egia da ere, eta hau iruditzen zait interesantea aipatzeko ere, 1922 urtean, 36. gerran aurretik ere, izan zala saiakera bat, esaten nahi naiz lehenagotik datozela saiakerak, baina ja antolakuntza bat iteko saiakera bat 32an izan zen, emakume abertzalen batzak abiatuzuna, eta garrantzitsua iruditzen zait aipatzea, ze batzutan erlazionatze da ikastolak Frankoren aurkako gauza izango balitz bezala kontestu hortatik abiatutakoa, ez? Eta kontan eduki behar da, lehenago ere, hoi baino askoz lehenago ere bai, baina 32an Espainiako Republika horren garaian ere, hemengo emakume hauek ez zutela asetua ikusten hezkuntza sistema horrekin gure beharra, ez? Orduan, haiek saiakera bat zuten, Eusko Ikastolen batza sortu zuten, 36. eten nintzen pixkat ibilbideoi, baina utzi zituen hazi batzuk gero abiatu zen mugimendu hortan eman zituztena fruitu batzuk, ez? Aipatuko dut baitare, Elbira Zipitria, emakume hau asko ezautuko duzue, eta berak garrantzia handia izan zulako dakizuen bezala ikastolen mugimendu honen sorreran, eta bere etxean eta eskolak ematen hasi izan, hemen Donostian,
eta gero bukaera aldera ja 60. hamarkadatik aurrera pixkat ikastolak indar gehiago hartzen hasi zianean, bera horixe ikastolan egon zan. Eta aipatu nahi dut emakume hau alde batetik bai bere lana izan zalako eredugarria eta beste askok bere bidea jarraitu zutelako, hemen Bizkaian eta leku askotan irakasle asko berarekin formatu zian, ondoren sortu zian etxe eskola edo ikastoletakoak eta bar. Beraz, garrantzitsua izan zen emakume hau, eta bestalde, bera hiltzanean, esaten nahi naizen bezala 60. hamarkadatik aurrera haste pixkat ikastolak indarra hartzen, eta hortze egon da beti, kasu hontan Espainiako legeen barruan ez sartu burruka hori, ez? Eta Elbira Zipitriak oso garbi ikusten zuen legeztatzearen aukera hori, etzala aukera ona ikastolentzat, eta kezka izugarria zeukan pentsatuz bide horrek ikastolak eramango zitula morrontzara. Orduan, kezka horrekin hiltzan, eta berak indako lan guztia nahiko etxita edo bukatu zuen bere bizitzako azken egunetan, ez, gai hauekin, bestea beste. Orduan, ikastolen mugimendu hau pixkat nahi nuen aipatu baita ere indarra hartzen junala edo etxe eskolak eta ikastolak sortzen jundianakin batera espainolak eta frantsesak aizian bezala haien hezkuntza sistema nazionala eraikitzen esan dut makinaria konplexu hoi, ikastolena ere izan da bai eskola gure hizkuntzan indan eskola bat eta bar, baino baita ere zaindu zutena edo kontzientzia zeukatena gure kultura transmititzeko euskal nortasuna irakasleak hortarako prestatzen zituzten, etzan edozein sartzen irakasle bezala ikastola baitara, baizik eta aldez aurretik prestakuntza bat zeukan jendea zentzu hortan. Eta pixkat hori izan zen gure ikastolekin indan saiakera, ez? Guain, esan deten bezala, 60. hamarkadatik aurrea edo indarra hartzen haste dianean, hasieratik, baina 60. hamarkadatik aurrea eraso izugarriak jasan dituzte etengabe. Hemen jarri ditut fetxa gutxi batzuk, baino adibide batzuk esateagatik, baino etengabeak izan dira ikastolaen mugimenduak jasan ditun erasoak. Ze leheno aipatu duten guztiakin kontutan eukita Espainiar eta Frantziarrentzat edozein estaturentzat bere hezkuntza sistemak ze garrantzi daukan, tresna beharrezko badalako haien hiritarrak sortzeko. Ezin dute estatu batek ezin duna onartu da beste nazio baten hezkuntza sistema bat bere barruan kontrajarriak dialako gauza bat besteakin. Beraz, ikastolen saiakera hau hoize izan, ez, gure hezkuntza sistema nazional bat sortzeko saiakera bat. Beraz, egurra eman diote hasieratik orain arte eta hortan jarraitze dute, ez. Orduan, 60. hamarkadan bakarrik aipatzeagatik gauza batzuk, modu ezberdinetan dituzte erasoak, alde batetik zuzenean, garai batzutan itxi, etxe eskola bera junda itxi, lehen esan duten ikuskaritza sistema hoi erabilita gaina, junarea itxi, atxiloketak, olako gauzak. Hoitako erasoez aparte baitaren dituzte lege ezberdinak aterata, eta hortan jarraitzen dute, testu inguru hortan kokatuko dugu gaur egun adibidez berten legea hainbeste entzute dana, ez? Azkenean da beste bat gehiago lege askoren artean, ze 60. hamarkadan adibidez, 65. urtean ateratze dute eskolatze libreta deitzen zaiona, beharrezko obligatorio deite dute, beraz ikastolak aurkitze dira egoera batean, haien aurrak gero pasa alizateko batxilergora edo beste ikasketak aurrera jarraitu alizateko libreta hori behartzuten, baina eskola horiek libreta emateko edo legeztatu behartzuten, edo pixkat beti jokatu dute modu ezberdinetan haien sisteman edo suntxitu edo haien sisteman integratzeko ikastola hauek, ez? Beste burruketako bat 60. hamarkadan eman zena eta horra aipatze detena da, saiatu izan du diala beti gure artean nahasmena sortzen, eta beraz Felipea deitzen zitzaien horiek ezker maskara horrekin edo pixkat
burges, eskuindar eta olako irainak erabilita ikastolentzako sortu izan dutena asmena ikastolen barruan, eta lortu izan da garai hartan zenbait ikastola zatitzea eta puskatzea, ez da. Gero, etengabea da, ez naiz hasiko zerrenda guztia esaten, baina 70. hamarkadan adibidez baita ere, Bilar Palasi legeakin ere, baita da hezkuntza obligatorioa 14 urte arte, orduan hor finantziazio, beti jokua da, lege barruan sartzen bali mazeate, igual finantziazio, pixkat horrekin jokatuz asimilazioa bilatu izan dute ikastolena. Gaina 75. urtean, Franco hiltze danez eta bar, hor asteria autonomi estatutuak eta horiek etorri zizkigun, eta horiek intzuten azkenean legeztatze kontu horrekin ikastolak sartu burruka batzutan, bakoitza zatituta, esan nahi dut, sortze dalako autonomia estatu horiekin Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako ikastolak alde batetik, bere burruketan administrazio espainolek, beren estatu nazioa eraikitzean hezkuntza sistemaz gain jartze dituzten administrazio horiekin ere ez batera dijoa. Orduan horiekin ere burrukan. Bakoitza bere aldetik, Nafarroa bere aldetik, badakigu Nafarroan ere euskararen legea, zatika, hor bere, eta iparraldea ere bere aldetik, Parisekin bere burruketan aitortzak eta bar, eta gaur egun arte jarraitu duten burrukak, ez? Eta hemen esanguratsua da, 83. urte arte esate dut, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban kasuan mantendu dela ikastolak nolabait mantendu zuten olako 3. sare moduko bat, ez? Espainolen sistema horren, kasu horren espainolen sistema pribatu eta publikoa egongo litzake eta ikastola zuden hor pixkat 3. sare moduko bat eratuz, ez? Eta hor gertatu zen, hemengo askok bizi izango zenuten gauza gogor bat, ez? Buesaren Euskal Eskola Publikoaren legea deitu zitzaion lege horren inguruan, eta Buesa saiatu zen argi eta garbi ikastolen asimilazioi behingoz gauzatzen, ez? Beraiek hori nahi zuten lortu eta hortara juntzian, eta Buesak argi eta garbi jarri gintun, ez? Ikastolak pixkat egoera hortan aukeratu behar izatea, edo bat, edo bestea. Gainea, aukera hori izateko ikastola asko finantziazio aldetik eta bar iritsi nahita eraman zituen egoera batea itota iritsi zialaia aukeratu behar izan zutenean, eta bar, ez? Haien helburua zen ahalik eta ikastola gehien sare publikora, beraien sare publiko hortara pasatzera, ez? Orduan, era batea eta bestea esaten nahi nezen bezala, ibili dira mugimendu hoi puskatu nahian. Oain, ikastolak gaur egun nola daude, ikastolen konfederazioa osatzen dute Europan, kooperatiba moduan antolatze diaik, eta ikastola guztia dira bazkide, eta gero lekuaren arabera guraso edo guraso eta langileen kooperatibak dira. Kurrikulumaren aldetik behartuta dauzkagun kurrikulum, hor jarri dizuet galdera ikurrakin, iparraldean 100% Parisetik erabakia da, kurrikulumaren aldetik, eta gero hegoaldean jarri dizuet galdera ikurrakin, ze berez esate da 155 Madriden erabakitze dela, eta 155 hemengo administrazioetan, ez? Baina alde batetik jarri de galdera ikurri, guain berten lege horrekin eta bar hori ere aldatzeko planteamendu duterako, eta beste alde batetik nire sentsazioa dalako, naiz eta jarri 155, benetan haiek zalantzan jartzen ditun zeo zer planteatu ezkero, ez dare ez luketela hon. Alegia, 100% daukaten bezala Parisek esango nuke 100% neurri baten esan daitekela Madridetik kontrolatua daula. Era batea edo bestea, ez? Administrazioaren bidez o dana dalakoaren bidez. Orduan, pixkat ikusita hezkuntza sistemak zer dian, ze izan dian Frantzia eta Espainiako, zer dian, eta ikastolen mugimendua nondik noa jundan, nola izan dan saiakera hau gure hezkuntza sistema eraikitzeko, hemen ja sartuko naiz hitzaldian tituloan esaten dizuen publiko, pribatu eta hitz hauen erabilera nola itedan gure herrian, ez?
Orduan, hemen publiko-pribatu kontzeptuak, oain komentatuko de pixka, baina nik uste erabiltze diala modu baten nahiko nahasia batzutan, eta nahasmen hori edo kokatze dut gehiago nahasketa handigo baten barruan, sozial, hemen ere ohikoa da nahasketa handigo baten barruan, sozial, nazional bereizketa, ez gauza sozial eta gauza nazionalen arteko bereizketa baten barruan kokatze dut nahasmen hori. Eta azkenik guzti horrek lotura du baita ere politika edo ze ulertze deun politikaz eta bar. Orduan puntu hauek aztertzen joango naiz. Publiko-pribatu kontzeptuei dagokienez, publikoa izango litzake herri normal batean edo, esan nahi dut bere estatua daukan herrian edo herri aske batean izango litzake herritarrei dagokiena, ez guztiei dagokiena, bertako herritarrei dagokiena izango litzake publikoa, eta pribatua izango litzake guztiei dagokiena baino batzuei dagokiena, ez hori herri normal batean. Oain, publiko-pribatu kontzeptuak erabiltze ditugunean, kontutan eduki behar dugu ze herritaz hitz egiten ari gean, ez? Esan deten bezala, estatu o hezkuntza sistemaz hitz egite dugunean, ze estatutaz hitz egiten ari gean pentsatu behar dugun bezala, ze hezkuntza sistema bakoitza estatu bati dagokio publiko-pribatu kontzeptuak erabiltze ditugunean ere pentsatu behar dugu ze herritaz hitz egiten ari gean, ez? Orduan hemen, adibidez, herri okupatu bat izanik, eta ez dauzkagu gure egiturak martxan, egitura politikoak, askotan aurkitzea egoeran publiko deitze zaion hori ez da gure herriari dagokion publikoa, baizik eta egiturak Espainia edo Frantziaren egitura publikoaren parte dira, orduan, eta alderantziz, hemen modu pribatuan sortu ditugun ekimen asko, ikastolen kasua adibidez, baina baita beste arlo batzutan ere bai, komunikabidetan adibidez, ez sortu ditugu gure komunikabidean modu pribatuan esango genuke, baina gure herriarenak. Dia ez, orduan, pribatu publiko kontzeptu horiek hartze dute herri okupatuan modu bat ezin dana erabili herri normal baten egongo bagina bezala, ez? Ezin ditugu kontzeptu hauek erabili estatua izango bagenu bezala, ez? Eta horri buruz, Tomas Urzainkiren artikulu bat bada, honi buruz hitz egite duna, eta esate du gure herrian bizi dugun egoera hontan, ez zapalkuntza egoera hontan, burujabetzarik gabeko egoeran esate du, ez da dirudiena. Publiko deritzona ez da publikoa eta pribatu deritzona ere ez da pribatua, esate du berak, ez? Baitare honi buruz hezkuntza sistemaren inguruan eta asko hitz egite du mirari berezi hartuak ikastolaren gaiaren inguruan, eta berak esate du askotan herri hontan erabiltze diala publiko-pribatu hitz hauek hezkuntzari dagokionean behintzat pentsatu gabe ze estatutaz ari gara hitz egiten, ze herriz hitz egiten ari gara ere pentsatu gabe, ez? Esate du publikoaz hitz egite dula normal, ez? Batek esate du nahiago dula bere semeala publikora eraman, publikoan aldekoa dela, bestea pribatuan alde, momentuz ahaztuta zeren publikoa da, ez? Berak mirari berezi hartuaren hitzak dira erabakimena erregalatu ite deula, ez? Ahaztuta nork publiko horren erabakimena nork du, ez? Edo baitare, Jose Manuel Odriozolaren metafora bat gustatzen zaite asko, eta hemen esango dizuet, komentatze dunean, ea zer izan nahi dugun, ez? Besten arbolaren euskal adarra edo euskal arbola, ez? Esate du, ez da berdina, besteen eskolara euskera eramatea edo gure hizkuntzari eskola egitea gure identitatea bermatzeko, ez? Orduan, nik uste metafora horrek argi erakuste dula pixkat adierazi nahi deten hori, ez? Pixkat publikoaz eta pribatuaz hitz egite deunean pentsatu behar deula ze egituretaz aigean, ez? Beste gauza bada hor ez dut esan nahi honekin, publiko deritzon horren barruan dabilen jendea edo Jose Manuel Odriozolaren metafora hau erabiliz, euskera eraman dezakezu hor barrura, baina ahaztu gabe egitura hori ez dela gure arbola, ez? Eta hori importantea da. Orduan, kontua da,
publiko-pribatu kontzeptu hauek, bai ikastolen ibilbidea pixkate aipatu dizuet, eta da historia honek erakuste digu pixkat nola publiko-pribatu kontzeptu horiek ez dian erabili oso kontutan hartuz, batzutan, behintzat oso kontutan hartuz esaten nahi naizen hau, ez zer hiri dagozkion publikoa dian eta barrez. Eta adibidez, Buesaren garaio, aipatu deten garai hortan gertatutakoak gertatuta, zenbait, hemen adibidez Eusko Jaurlaritzan eta Zebiltzan partidoak deitu zioten horri egoera normalizatzea, osea, ikastolak sare baten edo espainolen sare hortan integratze horri deitu zioten, postasunez gaina hartu zuten, zala garaia egoera normalizatzeko, ez da? Orduan horri ikuste da pixkat, ez dutela, holako gauzak edo defendatu dituztenak, behintzat ez diotela atentziorik jarri, ea ze sistemari buruz hitz egiten nahi ginen, ez? Hori normalizatzea deitzen bali madiote behintzat, ez? Eta horri buruz, daukat hemen baitare Elias Mendinuetak aipatze duen esaldi bat, garai horri buruz, eta esate du ikastolen mugimenduari zartada ematea azala lege horren helburua, mugimendu indartsua azalako. Euskaldunak estatu espainolean integratzea, hori zen finean legearen helburua. Eta beak esate du, nik neuk ez diot Euskal Eskola Publikoaren legea deitzen, ez? Hala deitu zion, beak ez zion deitzen Euskal Eskola Publikoaren legea. Esate du publiko-pribatu dikotomia gertatu zen, eta berak esate du eztabaida ez da publiko eta pribatuaren artekoa. Ez zan gure arteko borroka, besteekin zen, eta hor denok batera egon behar genuen, ez? Pixkat hor nola etzan kontutan, batzuk behintzat ez duten kontutan euki hoi, ez? Eta horrekin bat ite du baitare, Paulo Iztuetak baitare, gai honi buruz ere lan asko indako gizona da, eta berak baitare aipatze du horri buruz, garai horri buruz, eskola pribatu eta publikoaren arteko dikotomia faltsua deitze dio, ez? Alde batera utzirik, helburua Euskal Eskola Nazionala izango litzakela, ez? Orduan, garai horri dagokionez, baino publiko-pribatu kontzeptu horiek gaur egun ere nola erabiltzen ditugu, ez? Eta nik uste eta askotan irakurri daitezkela edo entzun daitezkela honen inguruko aipamenak nik uste kontutan eduki gabe esaten nahi naizen funtsoi, ez? Funtsa. Eta hemen daukat adibide bat, Euskal Eskola Publikoa izeneko artikulu batena, Belen Arrondok idatzia, eta honek esate du, artikuluan zati bat da, esate dula, asko dago hobetzeko, baino harro gaude urteotan denon artean egindako lanaz. Aurre eskoletatik hasi eta lanbide heziketaraino. Landa eremuan kokatzen direnetatik, giro hiritarrean dauden ikastetxetaraino. Nola eskola txikiak ala handiak. Eta esate du, izan ere, guztiek osatzen dute irakaskuntza publikoaren sarea, eta guztien artean mamitzen dute gure hezkuntza sistemaren bizkarrezurra. Hori gabe jai dugu. Orduan, esaten nahi nintzen, ez gauza bada gauden bezala aldeun moduan gure erresistentzia hori iten, ez, batean eta bestean, baina gauza bada hor barruan egotea lanean, nik ere hor sistema publiko ditzaion horren barruan itetelan, baina beste gauza badaia iparra galtzea, eta horri deitzea gure hezkuntza sistemaren bizkarrezurra hoi dala, ez? Nik uste dut, kontuan eukitzea gauza garrantzitsua dela. Eta gauza bera hemen, honen inguruan ere, Urkulluk esandako beste adierazpen batzutan, esanaz, hezkuntza sistema, euskal hezkuntza sistemaren arrakasta, berak esate du euskal hezkuntza sistema, arrakasta dala zentro publiko eta ikastolen artean mandan elkarbizitza. Orduan, alde batetik aipatze du euskal hezkuntza sistema existituko balitz bezala, ez? Eta galdetzekoa izango litzake zeri deitze dion euskal hezkuntza sistema, arrakastatxua ikuste du gaina, eta iritzaio konbibentzia bat emandala publikoi eta gure ikastolen artean, ez? Nik aurretik aipatutako guztiakin, behintzat ez dut hola ikusten. Eta esaten ari naizen guzti hau, zergatik erabiltze dira publiko-pribatu kontzeptu horiek olako moduan, nik uste
edo iruditzen zait, kokatu litekela nahasmen hoi, handiagoa da beste nahasmen baten barruan, ez? Eta da sozial nazional bereizketa. Askotan hitz egite da herri hontan egongo balia bezala alde batetik arazo sozialak eta bestetik arazo nazionalak. Orduan batzutan hitz egingo dugu arazo sozialetaz, krisiaz edo bestelako arazo sozialetaz, eta gero dago arazo nazionala, ez? Dala, beste gauza bat izango balitz bezala, ez? Eta hemen gai honi buruz aipatuko dut Iparla aldizkaria azken alean gai honi buruz sakon tratatze du gaia eta esate du sozial, nazional, separazio horrek, dualismo horrek ja ez bakarrik hezkuntza arloan, baizik horregatik lehen esan dizuet hezkuntza arlotik pixkat haratago zabaltze dela pixkat gai hau, ez? Dikotomia horrek, sozial, nazional, separazio horrek indizkiola zerbitzu izugarriak sozial imperialismoari, ez? Gure zapaltzaileei alegia. Eta triskantzak eragin ditula gure artean, ez? Azkenean sartu gaituztelako burruka horietan arazo nazionala alde batera utziz bezala eta momentuko arazo sozialei edo kasu inaz, ez? Honen inguruan beste gauza bat esate duna Iparlan baitare da zentzugabea dela pentsatzea nazio zapalduen autodeterminazio eskubidea edo independentzia defendatzen ez duten pertsona batzuk politika sozialista bat giratzeko gai izango diranik. Hain zuzen imperialista dialako eta ez sozialistak, ez? Alegia, ez da hola alde batetik hauek gure zapaltzaia dira, baina beste alde batetik sozialistak dira, ez? Gauza bat bestearekin uztartua dijoala. Imperialista bali madia ez dira sozialistak. Orduan, zatiketa eta beste gauza bat esaten duna garrantzitsua baitare da askatasun nazionalaren aldeko borroka sozial bat da. Eta dauzkala beste borroka sozial guztia dituzten ezaugarriez gain bere ezaugarri propio batzuk. Hau da, herri zapaldu batean, arazo nazionala daukan herri batean, ezin ditugu gai sozialak tratatu beste herri, arazo nazionalik ez daukan beste herri baten tratatze dian bezala. Hau da, ikastolen kasuan esan duten bezala publiko-pribatuaren gai hoi, dikotomia hoi, ezin dugu tratatu normal egongo bagina bezala eta publikoa aukeratu edo pribatua egongo bagina bezala estatu bat daukan nazio baten kasuan, eta ez dara ezin dugu ez krisia tratatu, ez inolako arazo sozial, arazo nazionala kontutan eduki gabe, baizik eta dana batera dijoala. Nahi eta nahi ez arazo sozial guzti horiek txertatuta daudelako arazo nazionalaren barruan. Eta azkenik, sozial nazional bereizketa honi buruz adibide batzuk aipatzearen garai hartako ikastolen gai honekin eta Buesaren gaiari eutxiz berriz, garai hartan izan zian adibidez Ela berak, ez, momentu batean, berak etzun oso garbi ikusten Buesaren lege hori, ez da, baina aldi berean momentu batean pentsatuzun langileen baldintzetan. Eta erabakizun langileen baldintzak hobeak ziala publiko hortara pasatzen bazian, beste alegia sozial nazional bereizketa hori esaten nahi naizena, emate du zatiketa hori, eta batean, oain ahaztu ezagun momentuz nazionala eta langileen baldintzetan pentsatuko dugu, ezta? Eta hoi, beste adibide asko daude baita garai hartakoak, baina gaur egungoak ere asko dira, ez? Eta hemen, gartze eta adibide bat, pasadan urrian 21ko hauteskundetan, kanpainan mintegi hitzaldi bat ematea juntan UPV-ra, eta han aipatuzun Unibertsitateari buruz eta hitz egiten izanean, esan zuen, amaitu egin behar dela hezkuntza eredu neoliberal eta elitista. Ez zuen aipamen bat bera ere egin, UPV bera ez dela gure unibertsitatea, ez daukagula Euskal Unibertsitaterik, baizik eta arazoa zen, UPV bihurtzea ez neoliberala eta elitista, ez beste hezkuntza eredua guztiona eta bar, ez. Kontutan eduki gabe estruktura, ez da aipamen bat, estruktura horri, ez. Baitare sozial nazional bereizketa hortan askotan esate dian gauzak dira, batzuekin erresagoa dela
gai identitarioetan adostea, eta beste batzuekin adostu ditzakezula gauzak gai ekonomikoetan, eta barrez, separazioi. Etengabea da herri honetan ematean separazioi, ez? Gai sozialak, gai nazionalak. Eta guztia txertatuta dijoa. Eta horrekin bukatzeko, azkenean, batzutan zalantza jartzen zaizu bai, ez? Ea politika ulertzeko modua edo ea nola ulertzedan, ez? Ea ulertzedan hemen zer dan politika, zer dian egitura hauek, oantxe esaten nahi naizen gai honekin hezkuntza sistemarena, nola antolatzedan hezkuntza sistema bat, eta bar, edozein pertsona gai honi buruz irakurtzen haste dana, ohartze da, nola da hona antolatuta, zeren gainean dauden antolatuta, estatuak, hezkuntza sistemak eta bar, ez? Eta berriz, hemen hortan dabiltzanak, eta hemen dauzkate zenbait adibide, Urkulluren hitzadia hauek esanaz inposizio politiko eta ideologikoan oinarritzedan hezkuntza bat edo porrotera zuzendua daola, ez? Esate du, ez? Guk beste erabateko hezkuntza bana ideola, inposizio politiko eta ideologikoa ez dana, eta porrotera jongo diala. Orduan, edo zein pertsona gai hontaz irakurtzen jartzen dana, seitun konturatzetan nola dauden antolatuta hezkuntza sistema horiek, eta berak esate du politiko eta inposizio politikoan da ideologikoan oinarritu dauden hezkuntza sistemak porrotera jongo liakela. Eta orduan munduan dauden hezkuntza sistema guztiak bere arabera porrotera jongo liakela, ez dana daude oinarrituta inposizio politiko eta ideologikoan, hortarako osatze dira eta hortarako sortu zian, ez? Baita ere, hoi berten legeakin, olako gauzekin haste da esaten, bera ez dula ulertzen, zergatik gobernu zentrala deitze dio berak, Madrideko gobernua, erabiltze duen hezkuntza tresna ideologiko eta politiko bezala, ez? Berak esatu du estatuaren aniztasunaren aurka, bera estatu horren barruan, senditze da horko partaide bat aniztasun horren barruan, eta esate du harrituta gelditze da zergatik erabiltze duen gobernu espainolak hezkuntza ideologikoki eta politikoki, eta esaten nahi naizenakin begibistakoa da edozen gobernu kite dula hoi, ez da guk ere hoxein beharko genukela gure gobernuakin eta gure hezkuntza sistemakin, ez? Bueno, bukatzeko azkenean pixkat aipatuko den ere ondorio bat, eta ja zuekin ere konbertitzeko nola ikuste zuen gaia, ez? Baina nik uste dut azkenean ikastoletan edo nahasmen guztiontan edo arazoa zein izan da, ez? Indako esfortzu guztia indagero eta nola gauden zein izan da arazoa, ez? Nik uste dut arazoa lotuz pixkat zearekin, Elbira Zipitria zeukan kezka horrekin, ez? Legeztatzearen asunto horrekin, legeztatzea eramango gintun morrontzara edo ez gintun eramango, nik esango nuke legeztatzea, ez legeztatzea, azkenean herri zapaldu bat, leheno esaten nun bezala, gaude kondenatuak lortu arte, behintzat gure estadua martxan, euki arte kontraesan batean bizitzea, ez? Eta taktikoki aukeratzea momentuka zer komen izaizun, momentu batean lege horien barruan ibili ez, baino taktika horiek aukeratu ahal izateko nahi eta nahi, nik pentsatzen dut importantena dela estrategia nazional bat eukitzea. Eta bide guztiontan eondan utxunea hoi izan dela, estrategia nazional gabezia. Hau da, ikastolak eta bere bidea egiten saiatu dira, hezkuntza sistema propio bat eratzen, baina hoi estrategia nazional baten barruan etzeon txertatuta, aipatzen nahi naizen kontraesan guztiekin, behintzat politikara dedikatutako jendeak edo ez ditu bereiztu aipatzen nahian kontzeptu hauek, ez? Horrek erakuste du pixkat estrategia nazional gabezioi. Estrategia nazional bat eukitzea da politikaren funtsa, eta ez balima daukazu zuria bestearen estrategiaren barruan ibiliko zea bueltaka, ez? Eta estrategia bat, zergatik esateten ez daula, estrategia bat eukitzeak esan nahi dulako dauden indar
erlazioak aldatzeko gai izango dan tresna bat eukiko deula, ez? Hoi izango litzake estrategia bat eukitza. Indar erlazioak ez sistema horren barruko partidoen arteko indarrak, indar realen arteko erlazioa, alegia hemen esan deten bezala dauzkau sartuta Espainiar eta Frantsesen egiturak, eta horri buelta emango lioken tresna bat izango litzake estrategia nazional bat, ez? Orduan, hortarako beharrezkoa da helburu estrategiko bat garbi markatzea, horri buelta emango liokena, eta gure kasuan da estadu propioa, independentzia, hori izango litzateke helburu estrategikoa, herri honen helburu estrategikoa, eta arlo ezberdinetan itedian lan guzti horiek hortara txertatua joan beharko lukete. Eta hortara dedikatua daun jendeak, pertsona horiek gai izan beharko lukete, arlo ezberdinetan lanean aidan, jende horren indarrak batu eta estrategia nazional horren baitan txertatzeko eta buelta emateko egoera honi. Da, pixkat gaixotasunen kasuan eta diagnostiko bat behar danean eta sintoma ezberdinak balima dauzkazu, momentu batean buruko mina ateratzea zuzio zergatik, gero tripako mina, urrungoan azalean ez dakizer, sintomak arindu ditzakezu, baina ez balima zoaz sustraira ez tezu aldatuko eta beste sintoma bat aterako zaizu, ez? Eta hemen pixkat, bai berten legea, bai gainontzeko lege guztiak egon dianak hemen hezkuntzaren kasuan esate dut, gauza bada sintomei bidatzea eta momentuan ze erabaki hartzean jakitea, baino iparra eta helburu estrategikoa garbi eukita, ez? Eta iparroi da nahi eta nahi ez independentzia. Pentsatze dut gaurko hortan dabilen jendeak, politikan dabilen jendeak, garbi euki beharko lituzken puntu batzu bai politikaren natura zein dan, ez? Leheno aipatu ditudan estaduen natura zer dan, indarkeria eta bar, hortaz gain hemen 4 puntu komentatzeko gaurko estatu nazioak askotan aipatu arren aniztasuna eta bar oso interesantea dela eta aniztasuna bultzatu behar dela eta bar gaurko estatu nazioak homogeneizaziorako osatutako homogeneizazioa bilatze duten egiturak diala, ezta? Diala kultura, Esteba Fabregatik ediotzita horre esate du, kultura kolonialista baten ordezkari dira gaurko estatu nazio horiek, eta beraz, aniztasuna ikuste duten edozein diferentzia edo suntsitzea jotze dute. Gaina, bigarren puntu hortan aipatze dutena, imperialismoak fase ezberdinak dauzka, alde batetik armekin hasi daiteke herri baten konkista, gure kasuan bezala, baina gero fase ezberdina dauzka eta beste era batera dijoazteiten herri horren asimilazio prozesua, hoien barruan hezkuntzaren papera, ez aipatzen aigan guztiagatik. Iritsi daitezke puntu batean eta nik uste Euskal Herrianen kasuan hor gaudela, horri buruz, imperialismoaren faseari buruz eta Esteba Fabregatek ere aipatze du, eta iparlan leheno aipatu duten idatzi hortan ere aipatze ditu fase hauek, eta nik esango nuke iparlan esatedanakin bat inaz, gaudela fase baten, iritsi gala puntu batea herria, taleno esan detena ez hitzak nola erabiltzen dian, herri kontzeptua ere beraiek saiatzen nahi diala kontzeptu hori desagertarazten, ez? Alegia, gure herria identitate nazional bati lotu beharrean, pixkat eremu geografiko batean bizidan edozerri deitze diote Euskal gizartea, jendartea, eta barez herri, gure herri identitate hori suntsitu nahian, ez? Ideia bezala hasieran eta praktikan azkenean. Eta nik esango nuke imperialismoaren fase hortan gaudela, ze herri hontan ja hortan erortzen nahi gara, neurri handi batean gu, geu. Eta hirugarren puntua Espainia eta Frantziaren izaera totalitarioa dela, gu zapaltzen gaituzten estatu hau totalitarioa diala, eta totalitarismo batek ez dula inoiz, iparlan aipatze da, baita Joseban Pueblo y Poder liburuan ere, estatu totalitarioek ez dute demokraziarako biderik iten. Demokraziatik totalitarismora pasatze dian bezala alderantziz ez, suntsitu inbehar dute, estatu horiek suntsitu inbehar dia aldaketa bana izan ezkero, apurketa bat ezinbestekoa da, ez? Eta azkenik Fanon autore ezaguna diote referentzia berak beltzen burrukaz eta hitzaitezun, ez? Eta zapalkuntzaz, beltzen zapalkuntzaz eta bar, eta arrazismoaz eta bar psikologikoki herri kolonizatuek eta
izate dituzten prozesuak eta asko landu zituen, eta horrek aipatzezun rasismoaren gaian, garbi eduki behar dela aztertzen aizeanen zapalkuntza egoera bat, egitura bat aztertzen aizeanen, aztertzen aizela egitura oso bat. Ezin dezula aipatu adibidez, frantsesak, iparraldekoak ez dira horren razistak, hegoaldekoak igual bai, eta hauek excepzio batzuk daude, eta barrez hartu behar diala gizarte gai hauetan, da zapalkuntzetan egiturak, estruktura horiek, ez? Eta gure kasuan Espainiar eta Frantziaren estrukturak zapaltzaileak dira gurekiko, eta hala izan dira, eta hala jarraitze dute izaten. Eta nik pentsatzet hemen aipatzen ditudan puntu hauek estrategia nazionaloi bideratu behar duen jendeak garbi eduki behar dula. Eta hor txertatzen jun edozein arlotan dabilen jendea, ez? Bestela, hau garbi ez daukana eta oraindik jarraitzen duna sinisten espainolen batzuko haueko begoak izango dian, eta bar, jai daukagula historiak erakutsi digun bezala, eta hola jarraituko deula ez bagea hortik ateratzen, ez, apurtuta. Orduan, bukatzeko azkenean, ikastolena gure hizkuntzaren aldeko saiakera guztiak, dantza taldeak, ondarea babesteko itedianak, historia arloan itedian lanak, gure komunikabideak sortzeko itedian saiakera. Azkenen, resistentzia hori izan da bizirik mantendu gaituna, eta hala iritsi hala edo nola honeaino, eta importantea iruditzait arlo horietan da bilen jendea konstiente izatea ezin dela arlo bakoitzan irla bat bezala funtzionatu, baizik eta gai horiek esaten nahi naizen estrategia nazional horren barruan txertatuta behar dutela, eta norbaitek egon behar dula politikara dedikatua. Eta esan dit aurretik aipatu dituan pixka puntu horiek behintzat garbi izango dituen jendea izan dadia, ez? Hortan dabilena. Eta beraz, gure helburu estrategikoa independentzia da, edozein arlotan burrukaiteko independentzia da funtsa, ez da detaile bat, askotan aipatu nahi dan bezala, ez da aukera bat, ez da bozkatu daiteken zerbait, baizik eta da beharrezko da kontresna bat, aurrea nahi balen badut, hain behar dana da antolatu, ez bozkatu eta ez olakorik, ez da gure arna sartzeko tresna, hila alabiziko kontu bat da hau, eta edo hartze dezu, edo ez dezu hartuko, baina ez da erabakitzen zerbait. Horri buruz, beste gai batzutaz eta aipatu izan dute baitare politikan dabiltzanak, eta emakumeen bildukoen kasuan adibidez esate dute gai batzuk ezin diala erreferendum bidez erabaki, eta erreferentzia ite diote emakumeen bortxaketari, ez? Populazioak esan emakumeen bortxaketa, naiz eta populazioak esan emakumeen bortxaketa onartzen duela, hori ez da erreferendum bidez erabakitzen esate dute, ez da? Herri baten bortxaketa ere ez da erreferendum bidez erabakitzen. Emakumeen bortxaketa ere ez, baina herri baten bortxaketa ere ez. Eta nik pentsatzen dut hori garbi eduki behar deula, eta hori antolatzea dela gauza. Eta bukatzeko, Xabier Leteren bertso hauek, uste dut erakuste dutela pixkat nola moitzegean, ze gabiltza esan duten resistentzia hortan izugarrizko indarra daukagu, aigea ala edo nola erresistitzen, baina emate du neurri batean sartuta daukagula galtzailearen arantza. Ite ditugun ekintza asko, ite ditugu modu simbolikoan, aurretik jakinda ez deula irabaziko, ez diala irabazteko baizik, eta pixkat erakusteko edo aigea pixkat modu hortan jokatzen. Eta horre bertso hauetan esate duen bezala, ez durreraino sartua galtzailearen arantza eta eromen kolpez berpiztu nahirik gure esperantza. Eta gero bigarrengoaren bukaeran ere, ardo mindua edanaz historiaren tabernan, naiz muturreko galanki jaso, bueltan ezin eman, ez? Eta nik esan nahi nun bukatzeko, pentsatzen dutela badaukaula indar nahikoa, olako muturreko bat emateko betikoa ja, eta buelta emateko egoera honi, ez gauza dela pixkatxo bat kontzeptu hauetaz gure artean hitzein eta martxan jartzea. Eta honekin zuen ekarpenak eta eskertuko nituzke, eta pixkat komentatu.
dozu irakur bat, ure nahi dozu apur bat. Bueno, zuen txanda da orain eta galderaren bat nahi baduzu egin, Naroak erantzungo dizue. Ikastolen munduan ibilitako jendea eta bizitako jendea pentsatzet bazaudetela hemen, eta ikuko duzue ez dakit, ea konpartitze zuen, hausnarketa hau edo ez, o... Bueno, Naroa, lehenengo eskerrik asko, eta zorionak, eman dezun hitzaldiagatik, eta gero galdera bat nahi nizuke. Guk, Elbira Zipitrian garaian, Euskal izaera nazionala jasotzen genuen etengabe eta sistematikoki. Etzeon asignaturaik, izen hori zeukana, baino sistematikoki jasotzen genuen. Nik gero ezautu nuen asignatura bat guztiz kontrakua, eta zan Formación del Espíritu Nacional deitzen zena. Eta gero etorri die beste asignatura asko alde berdinekoak. Zergatik uste dezuzuk gaur ez dela egiten ikastoletan, guk jaso genuen Euskal izaera nazional hori indartzea eta garrantzia ematea. Ni pentsatzen leheno esan dut resistentzia beti onda espainol eta frantsesen sistema horren aurka beti onda, baina egia da Frankon garaian pixkat Frankongan ez dakit ezotetan pertsonifikatu resistentzia hori ez, eta orduan Franko hil ondoren sortze dian hemen dauden administrazioiek eta bar India pixkat normaltzat hartu, o jende askoren behitara bintzat emate du ja hor posible dala eta ikastolen kasuan burruka hortan eta Frankoren heriotzan ondoren jende askok hor esperantza handia jarrita zeukan, ikastolen bidean lagunduko zutelakoan, eta administrazioiek ikastolen bidean ez dute sekula lagundu, beti planteatu dute espainolen sisteman integratzea. Orduan nik uste Frankoren heriotzakin ez dakidan garaioi pasa bezain pronto fase hortan gaudela gu, ez, ondorengoak gehala, eta oain jendeak interpretatze duen hau normala dela, ez? Eta okupazioaren kontzientzia hoi, resistentzia aldetik ikuste badaola, jendearen aldetik ikuste badaola, oain gero forma emateak orduan, ez dakit, beti dago esperantza hoi, ea administrazio hoi, lau puntu horiek aipatu ditudanak kontutan eukioa, pentsatuz, igual oain demokratikoa dela, hor barrutik indaitekela zerbait, eta bar, ez? Leheno, garbigo zeukaten beraien estrukturek ez zigutela ezer emango, eta beste batzuk sortu bertziala. Kontua da, Republika Espainola, 32ko Republika Espainolaren garaiaz ere komentatu dut, horko emakumeak, abertzaleak, ohartzetzian haien sistemak ere ez zigula guri emango ezer, horregatik sortu zuten mugimendua, ez? Ez dakit, galtzen ari gehan kontzientzia, eta sartu diguten ziria, trantsizio dalako horrekin, edo ze gertatzean, baina egia da, leheno garbigo zeukatela zertarako zen Euskal Eskola Nazionala, eta oain gutxune hoi badago, bai. Nik uste baiet, garai hartan, berak esan duen bezala, Elbira Zipitriaren garaian eta bar, irakasleak formatzezian gure herriaren kulturan, eta hortarako zeuden formatuak hoi transmititzeko, garbi zeukaten gaur egun ikastoletan lanean dabilen jende askok ez du kontzientzia hoi, ez du ezagutzen gure herria, ez du gure historia, eta hoi ez da eskola nazional batek inbeharko lukena, ez? Bai, zorionak Naroa. Gauza asko esan dituzu, eta ni gehienekin, danekin ere esango nuke ados nahola.
esan duzu ere, herri ekimenak estrategia batean txertatutak egon behar duela. Zeo zer gehiago esan dezakezu honetaz, o? Eskerrik asko. Bai, eske iruditzen zait gure herrian utxunea ez da, hola, herri ekimenak asko ditugu eta eskerrak ehondian resistentzia hori inaldizateko, baina egia da ere ez deula ematen behin betiko golpe hori, ez? Esan nahi dut, leheno gaixotasunaren kontua izantena diagnostiko sustraiko aldaketa hori egitea, estrategia batek hortara jo beharko luke, sustraiko egitura aldatzea ez gertatzeko berriro, ez ibili behar izateko gabiltzan bezala. Azkenean, oain berten legea aipatu deleno de bai, hoi ez balin bada beste bat izango da, estruktura ez badego aldatzen, orduan iruditzen zaitena da, edozein arlotan lanean dabilen jendeak kontzientzia hori izan behar dula eta txertatu behar dula, elikatu behar dula estrategia nazional hori. Horrekin ez dut esan nahi, badibidez ikastoletan dabilen jendeak egon behar du gero politika puroki iten bera, ez? Baina bai kontzientzia hori elikatu behar dula estrategia hori eta elikatu behar dula norbait hori indezan, ze hori gabe pikutara jongo dala, ez? Esfortzu guztia. Eta hala iruditzen zait, gure utxunea ez da, hola, herrian batzuk aipatzen dute, baita ere herria igual hilda edo egia da ez dakit gero eta leheno komentatzen honekin gero eta ahulago ote gauden ideologioki, baina nik uste herrian arlo ezberdinetan demostratze dela bada hola resistentzia hori, ekimen pila badaude, hori demostratzen dutena, baina hori txertatu behar da estrategia batean, buelta eman alizateko. Bai, bueno, ontsi esan duzue, halako ahultasun bat ikusten dela hemen, edo resistentzi hutsean gaudela, eta, bueno, ez dagoela animorik, estrategia nazional propio bat sortzeko nolabait, ez da. Bueno, nik uste dut, honen arrazoi garbia izan zala trantsizioa, ez da. Hori izan zen, hor jarri zen, oinarria gaur sentitzen duguna, sentitzeko. Alegia, estatutua erabat konstituzioaren menpean dago. Konstituzioaren parte bat da. Orduan, estatutuak ez digu ematen soberaniaren arrastorik ere ez. Guk erabakiak hartzeko, erabakimenik ez daukagu. Ez hezkuntzan, ezertan ez. Hori izan zen gestio bat. Osea, Espainiak eman zuen hemen gestionatzeko eskubidea. Bueno, gestionatu zuek, baina erabaki guk egingo dugu. Orduan, ez alda horrela ikusten gaurko nola montatu euskal estrategia nazional bat konstituzioaren barruan. Estatutuaren barruan. Hasta emaldimazera, zehozer gauza egiten, toriko da. Madrid etoriko bat esango du, hori ezin duzu egin. Nola ez, demokrazian gaude. Demokrazian gaude, baina guk nahi dugun bezalako demokrazian. Edo utzi, edo badakizu zer atorkizun. Orduan, nola ikusten duzu irtenbide hori? Zatik, gestio hutsean gaude, estatutu honekin, soberania nola lortu. Hor dago nire kezka, nire duda eta nire guztia. Bai, ni pentsatzen dut, hor da hola, kotxka, ber nola lortu hori, baina lehenengo pauso bezala ikuste dutena da, adibidez, oaintxe esan duten guztia, guztiz oinarrizko gauza bat dana ez, baina azkenean printzipio horiek oinarrizkoak garbi ez dauden bitartean ez dela eraikiko estrategia bat buelta emango diona, ez? Eta Konstituzio Espainolaren edo Frantziako edo Espainiako egituren barrutik nik uste horrezin dela inoiz eraiki estrategia nazional bat. Nahi eta nahi ez hortik kanpo izan behar dula. Horrek ez du esan nahi, momentu batzutan
jokatu behar danik, adibidez ikastolen kasuan edo beste arlo batzutan taktikoki erabakitze dala, momentu baten komeni dala, imaginatu ez, eskolatzen libreta dalakoako behar dutela ez da egize titulu, eta horren jokua nola hain, kontra esanean biziko gehalako lortu arte, noski daudela zea horiek ez, baina bide printzipalak nik uste ezin dula sekula izan hor barrutik. Izan behar du hor kanpotik joan bide bat, eta barruan dabilenak egon behar du elikatzen kanpokoa, nire ustez. Eta kanpoan bidea diseinatzen nahi dena, denok izango geha, nik pentsatzet parte hartze deunak, baina diseinatze dunak politika ondo ezagutu behar du, eta zeintzu dian haien puntu ahulak, puntu fuerteak, gureak, eta jakin momentu bakoitzan nun erasotu. Nik ez dakit, iruditzen zait guztion arteko debatetik aterako diala gauza hori, baina garbi eduki behar deuna dela, ja galdu esperantzak behingoz, ja Espainia eta Frantziaren barrutik ezer lortuko dueneko. Hoi da netzako lehenengo pausua. Ja garbi daukaunen benetan, ja ez deula hortik lortuko, hasi gaitezke gurea eraikitzen, baina nik uste, oraindik jende askok ez dula, jende askok esan nahi detena da, pixkat hor behintzat dabiltzanak, ez dute esperantza galtzen hor barruan jarraitzeko, eta... Bai, baina, ulertzen dudan, hor barrutik ezin da lortu, soberaniarik, ezin dugu lortu gure egiturak propio nazionalak. Orduan zer esan nahi duzu, osea, klandestinitatean hasi beharko genuke estrukturak sortzen, klandestinoki. Klandestinoki sortzen hasten baldin bagea, badakigu zer datorkigun. Ez dakit, galdetu egiten dute, struktura batzuk... Kanpoan gaudela, hortik kanpo gaudela, nola sortu estrukturak, ez dakit, ez dut ondo ikusten, ez dut ikusten, egongo da, modur emate egongo da, ez dakit. Nik dakidana da, Estatu Espainol eta Frantsesaren haien subiranotasuna eta gurea kontrajarria diala. Orduan, hor barrutik ezin da kontrakoa dalako. Orduan, klandestinoa, egitura gure gobernu bat osatu nahi balin badugu, gobernu hori ez dakit modu klandestinoan edo nola eraiki behar da, baina gobernu hori elikatuko duten, bestelako arlo horiek esaten nahi naizena, bai egongo dira pentsatzet. Hau da, nik imaginatze detena, bai egongo dira kontra esan puntu horiek, ez geha bapatean pasako zero, ez dakit, hala izango balitzo, kapazak izango bagina zuzenean danakien apurtuta gurea eraikitzeko, baina ni pentsatzet progresibogoa izango dela, orduan neurri bateko kontraesanak egongo diala, baina bide batek klandestinoa edo ez dakit hortik kanpokoa edo mardu, ez dakit nola antolatu, pentsatu beharko genuke nola antolatu, baina hor barrutik behintzatez, eta egurra emango digutela, bai, eske beraien kontra dijoa. Ez, orduan, bai, pentsatu behar da ondo, nola egin. Baina lehenengo pausua esperantza galtzea, han barrukoa, ez, pentsatze denik. Naro, eta idea hauek balin badia garrantzitsuenak azken finean gure hezkuntza sistema bat lortzeko, ez? Pentsatu ezue estrategian bat edo ideia batzu badazkazue hau gehiago zabaltzeko ikastoletan? Ez dakit lantaldiak, hauek bezalako txarlak, baino ikastetxe barruan, ez? Azken finean irakaslean gan hurbiltzeko eta ideia hauek benetan zein dian azaltzeko eta ikuspuntua zabaltzeko. Bai, ona izango litzake. Hasierako lehenengo aldiz hitzaldi hau ingenunen ane hablan edo eta biok ingenun Iruñan ueun barruan eta pixkat hortik hor barrutiz joan da, gero hemen suertatu da, baina bai planteatu liteke. Ze azken finean debate horrek ikastolen hezkuntzan dabien jendean. Ezken ere ustez garrantzitsuena hori izango da, ez azken finean irakasleak ideia hauek garbi balin badazkae eta barneratua balin badazkae transmititzen duena hori izango da. Eta azkenean ikasleak izango ia gero horrekin hasiko dianak eta bultzatuko duenak, ez? Bai, zeharo ados, bai. Eta pentsatu ez hori nolain edo zerbait edo haindikan
Bueno, ikastoletako jende batzukin badaukau. Hori da, harremana badaukau ikastoletako jende batzukin, eta planteatzea da azkenen, hoi ez, ea jendea debate hontan parte hartu nahi duen, edo... Eta hau, zu leheno esaten nahi zinean galderakin, hezkuntzaren kasua izango litzake arloetako bat, irakasleak eta gartzedian bezala planteatzen nola hau dena, eta debate hau sortu, eta pixkate egiturak antolatzen jun, beste arloetan ere hoi batera juna ala, jungo gineke erabakitzen gure gobernu hori ere nola antolatu ez dakit. Eske, nik pentsatzen dut zaila dela irudikatzea, oaintxe gaude egoera baten, nire ustez, debate hauek oaindik eman inbehar dutenak. Eta orduan, oain imaginatzea pausoz egin behar deun, ezin da imaginatu, ze da pertsonen arabera, oain haste balimagea ikastolen barruan, ez dakizeren barruan gauzak martxan jartzen, horren arabera eta akumulatzen zoazen indarran arabera jungo zea ikusten taktikoki momentu bakoitzan, zer pasa klandestinidadera eta zer, ez? Orduan, pentsatzen dut batea dijoala martxa eta teoria, ez? Naiz eta printzipio batzu behintzat garbi euki teorikoak gero martxan ikusi beharko litzakela nola antolatu. Eta ikastolen ideia hori hor barruan nik uste bai inbeharko litzakela, holako debateak gure artean. Bueno, naroa, zorionak, lehenengo gauza. Askotan eztabaidatu dugu biok. Eta gaur ez dut eztabaidatuko, ze ados nago esan duzun ia guztiarekin. Irakurketa egin duzu historikoa eta oso orokorra eta zuzena, nik uste dut. Eta iritsi garen punturaino edo hitzaldian ehuneko ehunean ados. Orain, eta hemen gauden denok ados hau eta zuere bai, hemendik aurrera hasten da pixkat eztabaida eta esango genuke marroia, ez? Nola egin aurrera bide hori. Nik uste, lehenengo gauza sortu behar ditugunak ez dakit klandestinitatean edo ez, dira erakunde propioak. Erakunde propioak esaten dudanean sortzeko Euskal Kurrikuluma, saiakerak egin dira, Euskal Eskola Kontseilua, agian, Ebaluaketa Institutu Nazional bat. Hori nola egin daiteke, eskola komunitatea, beti ari gara zer da eskola komunitatea. Ni uste hor parte hartu beharko luketela langileek, ikastoletako langileek, eta publikaz den publikako edo pribatuaz den pribatuko langileek, gurasoek, ikasleek, badaude antolakuntza, oso ondo antolatu daude ikasleak, guraso antolakuntzak ere badaude. Sindikatuak, Horreaga bezalako taldeak, partidu politikoak, azken finean gizartea. Eta esan dudan bezala ez dakit modu klandestinoan, agian bai. Duela 40 urte modu klandestinoan egin bazen, gaur uste dut erresagoa dela. Ikusi besterik ez dago, aurreko astean Donostian ikusi genuen gazte eta ezen gazten antolakuntza, ez dut uste hori sortu denik egun batetik bestera. Ilegalizatuak egon dira eta antolatuak, beraz, klandestinitatean egin dute. Zergatik ez dugu egingo guk klandestinitatean. Eta ez luego ez dakit klandestinitatea den bidea, baina desobedientzia seguro baietz. Desobedientzia. Beldurri gabe. Hasi gaitezen antolatzen eta izan gaitezen desobediente. Ze ikastolak horrela sortu ziren. Zoriona berriz. Bai, nik uste gaina desobedientzian zea gerotak asko entzuteran zea da, eta bai, eske azkenen gurea eraikitzeko haienari desobeditzen behar diozu ez, eta bai. Oain izango litzake, poliki-poliki debate, ez dakit ikuste duten utxunea da gehien bat, olako kontzeptuak eta bar nola manejatze dian, eta horrek azkenen eramaten dula
justo energia guztioi, olakotan ikustean bezala, zema jendek antzeko ez helburu berdina daukagun, baina gero zergatik kostatzen zaigun hainbeste martxan jartzea, ez? Eta nik uste hor daola, printzipio konkretu batzuk garbi zehaztean gaia eta hortik abiatzea ja bakoitza bere arlotik lan iten. Bai. Bai, moni bebaia sorionak emon, eta postenaz Bizkaitik etorri eta hemen olako nivel altudun itzaldi beten txuteaz asko postunaz, zean nik ez dakit PNV-en somnifero lana dala edo, oso zaila da olako debate polita ekarpen askogaz entzutea, ez? Baina hemen Gipuzkoarrak bezur ibili behar sari, ez ja Donostira sartzen garenean ja somnifero usaina apuro anestesia usaina badau ja, osake kontuz ibili beharko sari, Eta ni postenaz hemen jente adabila esaten zer sortu behar dan, zer sortu behar dan, zer sortu behar dan. Baina sentitze dut esatea, baina nik uste bai deusestu egin beharko dugu zela gauza asko. Aurretik, sortzen dugu mitartame bai, puskatu beharko dirala, momentu honetan etxaiari lana egiten dabiltzan, talde, erakunde eta gauza asko. Gogorra da olako gauzak esatea. Baina momentu baten, nik badakik gure etxaian hortu dizen, Frantzia eta Espainia. Baina nik ez neuke esango behar bada etxai, baina gure askatasunerako oztopo handiak badago zela gure herriaren barruan, bebai. Eta hori, konstiente izan behar gara, eta momentu baten diagnostiko zuzena egin eta esan, hauek deusestu egin beharko dira, zerbait barria sortzeko. Gaina, nik uste arazoa handi badala, gaudela oso ohituta pixkat urte askotako zeak, ibilbidea, beti haiek markatzen diguten joko arauetan, aurreatzea eta hola ibiltze gehala, ez? Eta daukauia bizioa pixkate hola jokatzeko, eta orduan itxutasuna, posibilitatea ikusteko hortik burua altxa eta beste nonbaitera zuzentzeko begira da, ez? Eta bai, bizio asko eta jokatzeko modu asko apurtu behar dira, bai. Ikastola buesaren legea dela eta ikastola batzuk bintzat aukera egin zuten sare publikoan edo sare estatalean ez integratzeko. Eta ni ere horren aldekoa nintzen. Gerora zalantza handiak izan ditut. Ez dakit gaur egun sare horten integratu eta ez integratuen artean alde handirik dagoen. Esan nahi dut, integratu ez ziren ikastoletako kurrikulum nazionala, ez dakit zenbaiten inakoa den nazionala, eta zuk aipatu duzun estrategia nazional hori aplikatzen den. Izan ere, hezkuntza komunitateen barruan, irakasleak eta gurasoak osatzen duten komunitate horretan, herri okupatuaren, nazio okupatuaren kontzientziarik ez baldin badago, eta ez dirudi handiri dagoenik, orduan emaitza batean aiz bestean antzekoak izan dira. Ez dakit zure iritzia zein den? Bai, berdina. Bai, ze iruditzen zait hain justu estrategia falta horrek eraman ditu gaur egun ikastolen sarean dauden hoixe, publikaren sarera pasaetzian hoiek, nik hoietan ikasi dut eta ez dut uste transmititzedanik leno hortik esatezan bezala ere transmititzedanik kurrikulum propio bat eta barrez. Nik uste hori dela ondorio bat ez eukitzea pixkat garbi iparra, ez? Eta orduan ikastola horietan ere sartu da edozein klasek ematea, inungo eta guraso mota ere edozein, ze askotan eman zaio garrantzia akademikoari, ez importantena zen akademikoa, eta orduan ja jende askok bidaltze du ikastolara, aurrekon egontzan notizi bat Hendaiako ikastolaren inguruan adibidez, espainola zala gehien entzutezan hizkuntza bertako aurren artean edo ez, Irundik edo eramango dituzten
jendea gainea beraien mentalidadea han sartu frantsesa ikasteko, osea ikastola batean ez ordun, egia da ikastolen sarean da eta publika hortan ere nik pentsatze gaudela jendea independentzia eta estrategia nahi deunak batean eta bestean, baina ez da antolatuta estrategia bat. Eta egongo balitz agian ikastolen estruktura horrek emango liguke joku gehiago, pixkate aukera gehiago kontrolatzeko, baina ez da honez estrategia ez da erabiltzen. Bueno, norbanakoen eskutan gelditzea, bali badago irakasleren bat kontzientzia duna transmitze du, baina ez da estruktura bat antolatuta, ez? Eta bai, egia da, ados nago, erabat. Bueno, hau dena nire ustez, asunto guzi hau da exitoaren arazoak. Ni hori itzen naiz, garai batean, asko behintzat, pentsatzen genuna, euskara erabili behar zela leku guzietan, maila guzietan, edozin lekutan, ez bakarrik gauza politak zirenak, edo, adibidez, flamenko klaseak ematen bat ziren, euskaraz hobeki jo zeudela espainolez baino, ez? Osea, claro, eta garai hartan, militante, ideologia antikolonialista zuten militanteak zeuden mugimendu, ikastolen mugimenduetan, eta ez? Claro, segretatu da, gaur egun euskarazko irakaskuntza masifikatu inda, ez? Osa, herri osoarena bihurtu da, edo, hemen behintzat, ez? Orduan, horrek implikatzen du, hori, ja, irakasle asko, naiz eta ideologia kolonialista izan, haiek lan hori bilatzen, osa, beretzat ja gauza normala, osa, hori gertatzen da, hori, euskararen bizitza, edo bizitza euskaraz egitea gauza onerako eta txarrerako normala bihurtu da, eta arazoi ez da galdera, bakarrik, aipamen bat. Kaixo. Bueno, nik emango nioke ikuspuntu baikor bat. Zuk imaginazazu gaur gauean iraultza badagola eta bihar goizean independentea garela. Eta zu bihar goizean izetatua zaela hezkuntza sailburua. Bai? Zure hezkuntza sistema horretan, hezkuntza publikoa eta pribatua hango litzateke, eta nola definituko zenituzke biak. Publikoa dago eta pribatua dago. Iruditzen zait, gure estatua daukaunean, egongo dela sistema, pentsatzen dut, publiko eta pribatua edozein estatuk daukan bezala, ez? Aurreko baten baita ere Bilbon ere izan zen kafeantzokian itzaldi berdina eta hango irratiko batek ere galdera berdina izan. Ea publikoaren aldekoa izango nintzen estatuokiko bagenu. Eta nire zalantza izan zen, gure estatua nik ez dut imaginatzen izango ala gauza bat, ez dula zertan izan gauza bat zoragarria, ez dakit nola esan ez, dala estatu bat gainontzeko danak bezala. Orduan, agian bere sistema publiko hori, hezkuntza sistema, igual nahi zait bat ere gustatzen. Eta igual nahiago dut beste alternatiba pribatu batean antolatu gustatzen ezkiterako beste balore batzuk eta barrez. Orduan, publiko hitzak dauka nire ustez hemen gaina konnotazio bat oso positiboa. Osea, aparte gaina okupatuta gauden egoeran, ezin ditugula publiko-pribatu erabili normale hongo bagina bezala, gaina iruditzen zait publikoa daukala konotazio bat emate dula dala publikoa zoragarria eta pribatua berriz, justo burgesena eta holako gauzak. Eta hain justu publikoa estatuarena da, eta normalki estatuak, zen nahi zuzatea, ez dia izaten horren. Estatua izan bat eta demokratikoa izan, zen bat eta gure arten eratugoa eta hobea izan, hezkuntza sistema hobeto antolatuko du igual, eta orduan igual nik gustora joango nintzake area, baina ez detela uste absolutuki esan daitekenik gauza bat beste, ez? Ez, estatu normal bat, askotan eote dira publikoa eta pribatuak, ez? Eote dira zentro pribatuak eta gero sare publiko bat, ez? Nik ez nuke ez eukiko kontra ez sare publiko bat eukitzearena, ze beharrezko jotze dut, estatua beharrezko jotze duten bezala,
baina zentro pribatu batzuk existitzearen aurkare ez nuke zer aurka edukiko. Orduan, zuk baten alde o bestearen alde ingo zenuke hola oain garbi edo jakingo zenuke esaten? Irizpide batzun arabe izango da, ezta? Orduan, marko juridiko politikoa hemen jarratu gainditu egiten dugula ja, ametsa da, ez? Baina imaginatu, ez da egoera horretan gaudela, ez? Zure posizioa zen izango litzateke, ez? Pixka bat gure hezkuntza sistema osatzeko garaian, gaur ditugun 3 sare horiek zure iritziz, mantenduko ziren edo antolatuko genuke hau, ezta? Nik uste horria sartuko litzakela gure arteko eztabaida ea zeren arabera, imaginatu zuretzako importantea dian balore batzu nahiko zenituzke txertatu sistema publiko hortan, eta nik igual niretzako importantea dianak, eta igual ez datoz bat, eta ze hezkuntza eredu, eta zeren bila, ni pentsatze deia antolatzen, garbi bali madaukagu gure hezkuntza sistema propioa eta gure estatu baten barruan, hori jungo ginakela gure artean diseinatzen ez, baina printzipalena da gurea izatea, ez espainola eta ez frantsesa ez. Eta hor ze transmititu nire iritzi partikularra, o zer dan ze balore dian etzako interesantenak. Zer esan nahi diazu, haber erlijioa edo olako gauzak, o haber zeri emango nioken garrantzia. Nik dauzkat nire baloreak, baina zu bezala, eta pentsatzen denok debatitu beharko genukela, edo zer izango litzaken publikoa eta zeri emango lioken lehentasuna publiko horrek. Eta ez bazait gustatzen, justo jendearen gehiengoari interesatzen zaiolako, ni zer dakit nahi gehiegi interesatzen zaizkidan baloreak eta igual aukeratuko nuke beste iniziatiba pribatu bat. Baina euskalduna, gurea. Galderatxo bat egingo dizut, hemen aipatu da desobedientzia, komeni dara desobedientzia indartzea, eta orduan gu bezalako egoera kolonial batean dagoen beste herri bat da Katalunia da. Nik uste dut Katalunia ari dela desobedientzia, nahiko indartsu gauzatzen. Ez dakit ze iritzi duzuzuk balioko luke bide horrek guretzako edo haiek ez dute ezer lortuko eta guk ere ez, haiek instituzioen barrutik ari dira nolabait jotzen. Orduan, desobedientzia erabatekoa. Galderatxo bat, nola ikusten duzunzuk bide hori? Ez dut ezautzen asko, baina emate dunez edo zantzadanez herriaren aldetik onda izugarrizko erantzun handi bat, ez? Nik uste gurean ere badagoela erantzun hori, eta haiek eman dute pausotxo bat edo planteatzea behar dela Asamblea Nazionala, ez dakit igual guk ere gure gobernua behar deula esan marko genuke, eta horren inguruan bildu indarrak, baina hortik aurra ia zeingo duten, ez dakit seguru. Nik ez dut ezautzen ondo haien errealitatea, eta gero haien pentsatzetena da, bide instituzio horien bidetik eraman behar bali madute indar guztioi, nik uste dut horrekin ez luketela lortuko. Nahi bali madi antolatzen beste zerbait, indar hortan oinarritutako zerbait, eta gero haidiala igual erabiltzen instituzioitako batzuk gauza bat beste iteko, nola ez deten ezautzen oso ondo nola daukaten antolatuta, ez dakit ez, baina nik gehiago imaginatzen dut lortzekotan balima dago zerbait benetan hortik aparte di joana. Baina indarra desde luego erakutsi dute daukatela emate dunez, ez? Herriak behintzat. Nik uste dut bai, nire iritsi bat da, hemen mitifikatzen ditugula geusek berehala, ez da? Oin desobedientzia zibila modan jarri data, niri oso ondo iruditzen zait. Baina ni pentsatzen dut estatu batek beste
herri bat zapaltzeko violentzia mota guztietako erabiltzen duela, eta guk ezin dugula simplifikatu gure resistentzia hori desobedientzia zibilean. Ez gara hasiko hori definitzen zer dan desobedientzia zibila, ezta? Baina indarra erabili behar dugula da argi, desobedientzia zibila tartean. Eta erabili behar ditugu efikazak edo efektiboak diren baliabide guztiek. Horrela bakarrik lortu izango dugu, estatu horri gure nahira makurtzea, eta ez mitifikatu berehala azkenengo modan jarridan metodo bat, ez? Desobedientzia zibila aspaldiko gauze bata, eta eztabaidatu daiteke pilo bat horretaz, ez guaz oin hori egiten. Baina ezin dugu da horretan finkatu orain resistentzi guztia desobedientzia zibilean. Seganera horren definizioa ere etorko zaigu emanda. Ez herrieri konbeni zaion bezala, baizik eta norbaitek emango du horren definizioa orain arte eman duen bezala, ezta? Orain autodeterminazioa, baina aukeratzeko eskubidea da, independentzia, soberanismoa, eta horrik hitzak definitzen ditu beti gure arerioak. Eta guri etortzen zaizkigu definizioak emanda. Eta desobedientzia zibilarekin susma daukat geuse berbera pasatuko dela, edo pasatzen ari dela ja. Eta resistentzia ezin behar dugu osoa. Eta erabili behar ditugu nahi ditugun baliabide guztiek. Dana dire legitimoak, efektiboak diren heinean. Baliagarriak diren heinean. Osea, ez daigun nahin barriro horretaz, holango mito bat edo, nire eritzia. Gaina, desobedientzia zibila emate du, azken bolada mintzat, aidala lotzen nolako ekintza konkretu, espektakular batzukin bezala, eta ni pentsatzen desobedientzia iteko modu ugari da, adibidez ikastolaka antolatu zianean, hoi bada desobedientzia, ez dakit nola ditu, gure hain, ez, beraien agiri ez obeditu. Eta guain emate du pixkat igual, ekintza batzuk, eta batzutan gainea, igual pentsatu gabe emaitzetan. Nik uste tendentzia asko daukaula herri hontan funtzionatzeko emaitzetan pentsatu gabe. Igual gauza simbolikoakin, erakutsi, ez dakit ez zerbait, baino gero ez dakit aztertzedan lorpen, ze lortzedan horrekin, ez? Adibidez, askotan planteatzetan gaia da bai, baina hauteskundena adibidez, hauteskunden gaia, haiek antolatzen dituzten hauteskundeak, horrea ez jutea, baino desobedientzia ekintza haundigorik, eta ez zaituzte momentuz behintzat horregatik kartzelara eramango, ez? Eta aldezu hoi probatu, aldi berean antolatzen aizea horrea ez joan jendean arteko antolakuntza bat, eta hoi ez da, ezin da ez da planteatu hemen jende askoren artean, ez? Eta hoi baino desobedientzia handigorik, horrekin seguro lortze dezula gehiago beste desobedientzia ez zaien beste gauza batzukin baino, ez? Orduan. Bueno, espada golan Ados nago, azken hitza bortxak dauka. Baina orain arteko gure gerra eta batalla guztiak galdu egin ditugu. Azkeneko hau ere hala dirudi. Orduan bortxa erabiltzeko gai ez baldin bagera, zertarako gera gai. Eta gero Kataluniako kontu hori. Pizgarria behar bada nazionalismo ekonomikoa izango zen oraingoan, baina Kataluniak badauka nazio kultural linguistiko potente bat. Nik badut joera, batzuk onartzen ez didaten joera bat, alegia nazioaren kontzeptua dimensio bitan banatzeko hori, alegia kultural eta politikoa, baina oraingoan ere uste dut Katalunian hori dagoela. Kataluniako esperientziak hori demostratzen duela neurri batean, alegia nazio kultural linguistiko potente bat baldin badaukazu, nazio politikoaren proiektua bideragarria egiten da, naiz eta badirudien oraingoan pizgarria ez izan hori, baizik eta ekonomia izan. Ez dakite Urruxolgiren arian,
arrazoi emango nioke, efectivamente nazio bat espadau estaturik, nazio bat beharrezkoa da. Eta horretan alegindu behar gara danok nazioa indartzen eta degotzen. Baina, bebai da egia, eta esan duzu zupe bai, estatu bat gabe nazio azkenean ahultzen dijoala eta desagertzen dijoala. Estatua bihar deu berme bezala beren iraupena mantentzeko, bere bizi iraupena. Osea, deuse biek dire biak eta bietan lanen behar dugu. Bakotxak, dekoz beti, geuse batzuk ahulauak eta beste batzuk indartsuagoak. Erabili behar ditu, berak indarra daukan arlo horiek gehien, eta arerioaren ahultasunak eta hori ikastea eta jakitea bada klase politiko baten egin beharra. Eta guk ez dugu hori jakin, orain arte, hainbeste urtetan. Bai, ez badugu ikasten, gureak egin du, beraz, horretan, uste dut, saiatzen dela naroa eta saiatzen gara beste batzuk, bai, ez? Hori lortzen, ez da? Benetako klase politiko bat, dakiena gure indarrak erabiltzen, ditugun indarrak erabiltzen, arerioari irabasteko. Horretarako jakin behar dugu, non, noiz, nola, enfrentatu behar garen arerioakin irabasteko aukerarekin, ez da? Zaila dela, bai. Baina hori da politikariaren eginkizuna. Horregaitik normalean egoten dira ondo ordainduta, ez da? Ondo pagatuta. Hemen kobratu egiten dute, baina jakin ez dute orain arte demostratu dakitenik. Bueno, eta espadago.